Guapa. Vale, orain oroitu naiz. Gizakiak sortu ditut. Eta iasen ez dakit zer egin behar duen. Meihuk, Lord Kumari aurrekoarekin. Zaila da aurkitzea. Uste dut goiko aldea dela. Una zaila edukitzen ari naiz, mehu. Nire biloarekin. Meilin. Botere dauka, Meilinek ba. Ark zera, bai. Entzun zaitu. Meilin. Lauranen bizi zen, bere gurasoekin, baina gudak akatu zuen. Nirekin bizi da, baina bere gurasoak faltan ditu, tijeratez emotuz. Bere egunak ruinatan pasatzen ditu, non dago Lauran, North East. Hori da, iparrekialdea. Ez dut aurkitzen, Meilinek oztopatu didalako. Coffee time. Eskerrik asko orduagatik barkatu. Bero, hemen, bueno, beroa egiten du, baina airea dago, orduan, ondo. Ez dut ulertzen eskerrik asko orduagatik. Bai, noski, Meihu eta Meilin salbatuko ditugu, lasai. Benetan pentsatu dut. Bueno, hemendik irten beharko dugu. Ez dizut esango nongo nahi zen. Baina guazen Lasatik. Ipar ekialdera. Ekialdea, mendebaldea, ipar ekialdea. Bankte. Hau izango da, zertzen? Lasatik zabalera, ala da. Lasatik zabalera, ostra, kostatu zaita rapatzea pixkat, Ulertu dut. Erraza zen, bai. Ez nahi zain jona. Akaso hemen nomadak. Zer diote? Baitzaia zera ez, lasai. Nor zara, nork esan dizu, hemen sartu zintezkela, alde egin bani banoa, bai, lasai.
Oso gutxi gara, ez dugu behar duzunik. Belarra eta tokia bilatzen dugu. Baina beti kanpotarrena sufritzen dugu. Zer egin. Lasai. Ez dut zure zerarekin borrokatu nahi. Ezin ditze egin. Bere gurasoak desagertu ziren, ez du hitzik egin. Orduan geroztik. Vale. No me relajo. Ba, hau ez da. Hauek nomadatxoak dira. Gobi basa mortuan, hemen. Agertzen da berriz, mutiltxoa. Lauranera iritsi naiz. Etxebizitza gehiago egiteko planak. Herri galdua. Bertaz aizera. Hemen izateko bada ezpada. Denak berdina diote. Herri honen etorkizuna itzala da. Ahul naizen hauen. Du laguntzeko garatu naiz hemen, ni laguntzeko. Yay! Mustroek alineazioa dituzte. Bai. Fear Spike, in cold places. Bai, oso ondo, baina ez zait interesatzen. Boteretsua da, baina dirua gelitzen naiz. Ez dut nahi. Ez. Where's an inn or where's Meilin? I don't need an inn. Ezkerrera plazatik. Temjinsen aztean dago. Osa, plaza hontatik ezkerretara. Etxez etxe juntzaitezke. Barrutik izan margo du. Temjinen atean. Oh, boteretsuena da hemengoa. Edo diru gehiena daukana. Noski. Zerk kezkatzen zaitu. Zaki zer egin. Bere irabazi guztiekin biltzen denean, niri eman. Vale. Pentsatzen nuen esaten badiozu igual bera gelditu dezan denarekin. Baiet esango dula igual. Bueno, hau diote ziurra dela. Mendik errexago. Hemen izango da. Meilin etxea. Zu altzera Meilin. Ez dugu asko, baino deskantzatu hemen. Non dago Meilin? Meilinen ama etxean dago.
Gurasoak ez zituen galdu. Mendik. Sekretuak. Ea txakurra. Turbo! Zer nahi duzu, nork esan dizu etortzeko, nire etxea dago. Zitzuli. Bueno, neskatxo. Ez dit pasatzen uzten. Hemengo jendea ez da oso... Mailin gauza itxusiak esan dizkizu. Tximinitik sartzeko, tximinia eduki behar lehenengo. Ez dakit ze gertatu den, normalean ona da. Euskalo. Oh, my rock. Ezin du deskantzatu hemen. Ja, nork esaten dira. Ate sekretua. Ongi etorri bidaiari, nahi baduzu... Bai, kontatu idazu. Lauranetik pasatzen dira asko, basamortuan gaudenez... Gauza gutxi ditugu, osea, litel... nekazaritzako nola dire. Baratze gutxi da. Gema ditugu... Horregatik bizi gaitezke lasai eta kontentu. Oso ondo. ¿Está listo? Berriz saiatuko naiz, a ver. Mailin... Vale. Ez dakit ba. Mailinek ez no maite. Behintzat aurkitu dugu. Nerekin itzegin nahi, honek ez dara. Hemendik nora goaz. Inora. Hemen ez dara, ez dago ezerrez, sostakarra. Baina nolabait badaki nor nahi zen edo zerbait, ze bestela Elidak horrela hitz egingo. A ver. Ez, berriro Mailinen gati galdetu nahi nuen, ea... Ez daki ezer gehiago. Hemen, ate bat egin duzu. Hau da lehengo tokia. Nekatu goma duzu... Hemen jende ezberdina dago. Kaixo... Hayden! Ba, igual galdituko nahi hemen, egun txo bat. Aurrek aldea... Bazkaltzeko tokia...
jatorriak. Aberatzean. Doainik da. A que me roban. ¿Listo? Zer gertatu da hemen. Hemen usai txarra dago, nire frigorifikoan bezala. Eta suposatzen dutena espejismo bat izan dela, seguro. Ha! Zombiak. Bizitaria jateko erabiltzen dute. Ha! Manekien, nora baitera nindoela. Beste bizitaria jandute. Oh! Ostra, aur zombia. Zera hilten. Bai, niri ere gustatu zait. Ah, begira, babestu da. Zer gertatu da. Esun inoiz be. Idazlea da edo. Lasai, bizirik irtengo gara. Azken zen, kontu zeuki behar dut pozoiarekin. Akatu naude. Ostra, pillo bat kendu didate, Bai, orain zail iristeko. Hau norbait zergatik zaude silentziatua?
Kaixo norbait. Eskerrik asko pasatzeagatik, ez dakiz zergatik dauden isilarazia bezala agertzen zera, ez dut ulertzen. Entzun nahi ez daituelako. Kontrako izango da. Uste dut pozoiaren gatik hilko naizela, Kara hau beste aldetik ateratzeko. Ez dakit idazlea igual ez den salbatu sikiera, Hala dirudi. Igual ni hiltzagatik idazlea hilda. Macho. Leku publikoan nago eta hemen hautsentutak all out and bother. Jarriko ninduke, oaizte polita. Horrek ere jodit. Espero dut eskapo egin izana eta ez... Joder, macho. Ea gure laguntxo egia asko zen edo ez. Mailinen gela. Ai. Men, zer da hau? Bueno, hori izan ziteken edo zer, zorionez aurkitu dut. Mailinen bufanda. Ea turbo aurkitzen dugun. Bi... Kanpoan egongo da. Asko kentzen dute hauek, Ez beste aldetik irten behar dut. Tipo hil baldin bada, sekulako kagada. Non? Ez dago, ez.
Ez dago zer. Bai. Rags. Hey. A ver zer da den Rags hori. 12 gutxigo. 10 gutxigo, 12 gutxigo. Ze kaka. Hemendik etorri naiz beste aldera. Bai, 22. Oh. Mira, honek, zenbat kentzen duen zer montra. Gehiru. Ze polita. Ez no inora, ez? Hemendik. Horrela, hobeto. 57.
Oso. Beste Magic Rock. Oso ondo. Onda gizula kafetxoa ere bai. Igual berandu dago. Ea lortzen dudan hemen txakurtxa aurkitzea. Badakizunez txakurtxok ez naute gehiagi maite. Abducted by a ghost. Aupa estainu zelan. Madarikatua nago. Hemen nabil Terranigmaren 3. kapituluan. Herrialde normal batean sartu ginela uste genuen, baina dirudienez espejismo bat zen eta zombiz beteta dago. Zelan zure eguna. Ja, botereren batekin. Joder. Mamua banana mate, akabo. Asteroid atera, aste nagusia delako. Perfecto. Bikain. Zer dira, 3 hauek ez, mugi daitezken bakarrak, segurazki. Oso ondo. Bikain. Ni pasa nintzen duela 2 egun, baina, bueno, zerbait hartu. Oso urrutitik suak ikusi. Eta listo. Ondo. Lasai. Hemendik etorri al naiz. Hori da izozkitxoa.
Estrotxatela eta urra. Donostiarren aurrean gaixi ez gelditzeko. Baina, bueno, egiten duen beroarekin eskertzen da. Eta nagusia izango ez balit, berdin garagar da, baina aitzakiarik gabe, noski, orain horrela errexago, ez da. Ei, hemen dago idazlea. Dirudunez monstruoek zuntxitu zuten hau. Deskantsatu dezaket? Aitzakiak ondo datoz beti. Gure laguna biziri dagoela. Biziri dagoela jakitak posten hau. Bai, mesedez. Hau ez ditut. Ez mamu petralak. The petrals of the mamus. Hemen ezin sartu ez. Ala, utzi pakean. Gaur ordea, ateratzeko gogorik ez. Ea... Ez ditut ez da ikusi ere egin. Ea jokoa amaitzeko... Oraindik gelditzen zait, ez? Behintzat, 2 kapitulo gelditzen dira. Maia zigo naiz, toki hortan, eta justo beste animazio bat egiten, en fin. Hemen zulo bat zegoen igual, hemendik erori naiteke nora baitera. Ha! Holy Seal. Honek igual egiten du monstruoek ni ez eramatea. Edo zerbait. Bai. Ekipatuko dugu, eta horrela mamuek ez naute. Holy shit! Mamuek ez naute eramango. Espero. Zer egiten dut mamu hauekin.
Eta hemenik ez noa inora. Bai. Vale. Bai, hori da nik hartu dudana. Orduan ez dit ezertarako balio. Samortuaz bilduta, Lorantek inoiz ez du agrikultura handik izan. Baina... Alurrazioan dauden gemek mantendu dute. Oso ondia... Bueno, sin más. Baina azkenekotan... Etorri gaiztoa, etorri zaie. Ondoko... Esango dut, ondoko errekak zikatu dira, eta munstroak hasi ziren herrira oldartzen. Bintzat, sendatuko naiz. Ez dakit zer egin, uste dut toki guztia bisitatu ditu dela. Arratsaldeon zital zermo duz. Berorik egiten aldu alde hortan. Kalean. Ondo. Hemen kalean edo etxean deixente bero egiten du. Ondo. Bueno, mamuz beteta. Hemen ikuste bastante ondo, Kalean egon leike. Ez du hainbesteko hotza egiten. Osa, beroa egiten. Igual beste etxe hortara jumar dut. Lengo etxe hortara. Baina, honekin ez dakit zer egin. Bale, mamuegia ez diate zer egiten, objektu berriarekin, baina zer. Ez dago inor. Bara inor. Txon. Ez dago besterik, uste dena bisitatu dudala.
Hemen ez badago ezer. Hilda. Pozoituta hilda. Zakat pozoiak entzeko ezer. Aitxoin. Hemen igual. De Montres, hemen ez dago ezer. Hemendik, 0. Goitik, unaiz alde ontatik, hemen ere ez dagoen ezago ez. Horre horiek ezer ez. Ez dago ezer. Zer demonillo. Hau da, hasi naizen tokia. Hemen harrapatu naute ez, hemen atzera joan naiz. Hemendik jeitsita iristen naiz. Lehengo tokira. Emakumearen etxera. Eta hemen hartu dut bufanda. Hemen ez dagoen ezer ez. Orduan, alde hortan. Hemendik etorri naiz. Oso ezagite hemendik non baiten. Osa, lortu dut mamuek
Ni ez eramateko gauzatxoa. Hemen goitik etorri naiz. Bai. Bitxoko hau izo den, hau bat. Ba, aurkitu behar genuen neskato bat, izena Meilin. Eta, printzipioz, aurkitu dugu, baina Meilin da bakarra gaizki tratatzen gaituena herri hontan. Esaten digu, alde mendik ez etorri inoiz honea. Total, lo egiten dugu herrian, eta herri guztia espejismoa da. Itzultzen gera Meilin zegoen tokira, Meilin eskato bat, eta aurkitzen dugu bere bufanda. Eta bufanda aurkitzen dugunean, esaten digute, agian Meilinen txakurra aurkitzen baldin badugu, bufanda jarren usaia jarrai dezakela Meilin aurkitzeko. Hemen ez dago zerrez. Eta hemen aurkitu dugu arma hau. Orain arte daukagun armarik onena. Beraz, hemendik ez dago gehiago, ez dago irteerarik. Eta ez dago ez da ere nora jo. Mendira ez dago irterarik. Orduan gelditzen den irtera bakarra, nahastu ez baldin banaiz, hemen dago. Hemen. Hemen goian ez dago ezerrez. Lehenengo etxean kapa hauek. Hortik zer. Hemendik etorri naiz, guzti hau egin dut. Hemen ez dago ezer, ez dara. Bai, hau da, lehenengo etxea. Hemendik sartu naiz. Eta beste aldetik atera naiz. Hemen ez dago ezer. Vale, hemen ez dago ezerrez. Sartu niteke albontatik. Hemen goian ez dago ezerrez, orduan, eta hau da lehengo ezkerreko hori da lehengo aldea. Orduan hemendik ja sartu naiz.
Vale. Hemen, ez da ezer ikusten. Ezin hidratu batu. Esten naiz pixuz eta hau dire mamuak. Vale, ikutzen manaute, bidaltzen naute pikutara, baina daukat objektu berri bat eta ezin naute ikutu. Gauza hauek, pues ez dute zertarako balio. Vale, hemen bide bakarra dago. Behera. Goian ez dago ezer. Hemen ate bat dago. Beste maila bat igotzen dut. Vale, hemendik ezin naiz jaitsi. Ezin naiz jaitsi. Hau da lehengo beko zatia. Eta hau azken etxea da. Eta azken etxe honetan bi ate daude. 3. Hau lehenengoa. Dute zerruti bat ezpada, igotzen naiz, hemen dugu Jedin. Gu ezela hemen harrapatuta dagoena. Ez dut uste bi aldiz egin dutlo eta ez ezer gertatu. Bizitza ematen dit, bina ez da ezer gertatzen. Orduan, erori naiteke ona. Hemen lortu dut mamuen aurkako babesa. Eta orain, gida bat bilatu. A ber, zein den urrengo pausoa. Eta hori gotzen toki bera nago. Zagit, zehatuko nahiz irteten.
El relance de los humanos. Hau izango zen bai. Zombia bezala. Igual hemendik irten behar eta beste txokoren batean bilatu gauzak. Baina orduan gure lagun gisa joa. Hemen utziko dut. Gida begiratzea hasi garnez ja. Hemengo ate hoiena ere ez da normala. Louram. Eta bilatu behar zen Meilin. Gobi basamortuan. Ez dute zer esaten hemen Louramen inguruan. Mendik etorri nintzen. Eklemaz da hemendik ere etorri gara. Guzti hau egin daukat. Oso aia hemendik aurrera da. Jantze. A ver si tienes que decir esto de casa de Merin inicia hacia abajo en casa de Tenjin. Aparta las mesas, te encontrarás con Jedin. Tu comida y habitación en el hotel. Dirígete a la plaza. Si vas al lado de la tienda donde compras la danza de bronce, encontrarás unos harapos nada tiles y un antídoto. Sal de la tienda y vete al lado este por la parte de arriba. Si avanzas hasta entrar en la única casa a la que puedes. Orilla Guindut. Taclama. Eso sí es ahora que bye. Ahora tienes que volver hasta la plaza de nuevo. Después de la... Ve camino al hotel. Cuando llegues a la zona oeste por la parte de arriba verás una fila de zombies entrar por una puerta en la pared. Entra con ellos con el sello sagrado equipado. Mentira.
Ai, bala, ostra. Asmaztak. Serio? Kusuzu, ez? Verás una fila de zombies entrar, vale, bai, egia da, pero Jesús. Uy, bala, ostra. Barkatu? Si daukat katxarroa ekipatua ez duna usten neri hartzen inok. Mira. Holy sial, ez beste daukat. Nahastu naiz. Nahastu naiz. Morea, gorria, kolore berdina dira. Ez nekin zen infragorria, ultramorea. Holy shit. Okartu nago. Dirua, zertarako nahi dut dirua. Bora, jo naiteke lasai, ez, jazta. Iritsi naiz. Ya da desberdina tokia, así que ya está. Eskerrik asko.
baitera iritsiko gara. Hey, Magic Rock! Hor beste mamu bat. Honekin ezin dut egin, zerbait. El raro. Bestaldea da. Ez egon argi, egongo zela mierdaren bat horrelakoa. Hor. Bestate bat. Hey. Zerrez. Orain berria da. Hor... Bastante gehiago kentzen dut orain. Azkenean 3 maila ditut, hor aldatu dut katxarroa. Strength Potion. Puntu bat bakarrik. Guztiz. Bintzat hemen esploratzeko desente dago.
eta ez dagoen ezer. Horrek esan nahi du oraindik gelditzen direla bisitatzeko mierda. Bale. Bale, oso ondo. Epe arazoak hasten dira, bale, albuntara. Cementeri. Bira. Ai, turbo dago. Hilerrian eta hori begira. Ai. Aupa turno. Baina gure txakurtxoak ez du... Horrek esan edu ja dagoela Meilinen ondoan. Esan Meilin hila dagoela. Ze buelta? Dago hemen ezer, ezta? Bueno, eskexatu ez tarea. Gure ark kexatzen da txakurraren abiaduraz. Ja joa. Ja turbo izena izateko dena den. Gasolina gutxi bai. Izango da zeraren atzean, ez? Hemendik. Lehengo tximiniaren atzean orain igual sartu naiteke. No, ez, hori izango da mamua. Meilin. Agarrez. So bakarri sentitzen nintzen. Eta majoanak ziren. Igual Meilinek egiten ari du guzti hau. Ni gorroto nauzu? Zure erroa ati dena junda. Zen bezala, aita eta marekin bizi ninteken betirako. Ai ama, Meilin noraino... erori zara iluntasunean.
Mailin ez egin ez sortu hainbeste gaizki. Matxo izketan. Jende hiltzen denean, berriro berpizten da beste zera batean, gorputz batean. Prozesu horren erdian gaude. Igual, Europan jaioko dira berriro, eta horregatik sekulako burokrazia egin behar dute. Ez dakigu ze forma hartuko dugun. Agian lore politak edo zera gabeko animaliak. Baina berri ikusiko zaitut noizbait. Eta zirrifarra egin eta ez minik eman ondokoi. Blee to you. Zer esan nahi du horrek. Zinaiz mugitu. Bai. Oso zakata. Bueno, asuntoa nora jo behar dut atzera, aurrera, lehengo tokira. Orain ze. Ez dago monstruarik. Behintzat. Meiho! Sekulago mina egin digu, bai. Noizu ulertuko du. Bueno, segunda zenba jendeak hartu duen. Nomadei galdetzeko. Gure laguna. Mira, Europara itzuliko dena. Nomada batzuekin egon naiz, eta inspirazioa etorri zait. Jendea ez luke toki bakar batean egon behar. Zorte hon. Igual bai. Gorte egingo dut. Du horren zakarra zera. Laborde. A ver, nomadek orain kaso egiten diaten. Gorrotu naute. Nomadek gorrotu naute. Vale. Eskerrak. A ber, oroitu behar naiz ontaz. West until 3 boulders. Vale, hori bai. Osea, aurkitu arte hiru harri ezkerrera. Bera, dragoi bat bezala dauden arte. Northwest, osea, goian ezkerrera diagonalean,
dragoi baten gure zurra aurkitu arte. Fácil. Taklama. Hau dira, hemen dibera. To the south. Hau da, Serpentin. Ez da hemendik. Gora. Northwest. Northwest ez zen? West. Hemen dibera. Serpentin, hau da. Eta hemendik Northwest. Eta orain West, 3 boulders, bai. Turning south, arrange as a serpentine dragon, bai. Northwest, turn north when you come along dragon schools. Vale. Gora joan behar dut. Vale. La salida Taklama. Hemen iparralderuntz. Eta irteera hemen egon beharko luke. Hor dago. Ha. Hemen zari gaztelua den hori edo zer den. Eta hau zer da? Zera hila, hau da Tunisia, ez? Barkatu Tunez. Hau izango da itxaso hila. Itxaso beltza. Balkanes. Son beste mailirrok bat. Erosi beharko dut ja magia gehiagotan erabiltzeko, nik uste. Loire. Ez naiz ni. Enaiz aize txuria. Lapurua da, baina ez da gaiztoa. Robin Hood bezala.
Gazteluan dago. Ikusi dugu. Mozkor bat. Noski entzungo dugula. Venga. Bai. Bota. Zer txarra egin dut. Erregan zerbitzari nintzen, nazkatu nintzen arte. Erregeak egintzun, baina... Erregeak agindu zuen, baina... Neregatik... Jesus, herritar guztiak hil dituzte. Protect Bell eman niolako. Hain luzea ez da izan. From Spain. Gaizki egin da. Orain mozkorra. Spain agertu behartzen. Zer hori? Mendeskantzatu daiteke? Hoitxe handiena da, dirudienez. Den da. Spain mozkorra. Hau leheno ikusi dugu Silver Pike honek gehiago kentzen du. Ez ditut erosiko total. Nahiago ditut aurkitu. Baina magia igual bai. Elek Ring Tap Grasping. Noiz egiten zuen. Helin. Cures Everything. Pare bat baditut. Teleportation. Strikes all lightning. Dauz izango da. Dena dago izarretan. A ber. Kontu txakurrekin txistu bat zortearentzat bilatzen ari zarena basoan dago. Zenbat. Hau historia bat da, Hau ez da...
Portugaleko historia hori... Zera klabelina saltzen zituenarena eta ez dakitzer bakizar. Erregea tiranoa da. Jai pilo bat egiten omen dituzte eta jendeak ezin duzta sikiera bizi. Lasai. Croissant bat, bai nola ez. Bai hori. Hau zer da, mozkortzeko. Ez dugu ezer. Ez dirudi ezer dagoenik. Oso handia da tokia, ba. Kane, ekonomista. Zero porcentai. Bounties in. Uy. Mira, pandero jolaria zu bezala. Sí, hombre. Ser. Etxea, bai. Ze gezurtero. Baina, zergatik esate dute printzesa ikusi behar dudala eta ze printzes ondo. Hiru mailego ditute, hainbeste zombiak atuta. Hemen ere gordeko dut. Hau zen, txakur bat. Txiruri. Txakurrak zer dioen. Agurtu du eta beste guztia 5. Vale.
Ez dut egiten hori horrelako gauzik nahi dudalako dakizu. Jabeak dio. Ez ikusi ni gaizkia bezala. Eta hemendik ateratzen naiz herritik, ez? Ez dakit dena ikusi dudan. Margolaria. Katutxoa margotzen. Gizon bat kezkatua. Mamuak. Hemen etxe handiagoa da dira, txakurra. Zer berririk ez. Ulertzeko zaila izan daiteke. Duela asko... Amonak erreinarentzako lan egiten zuen, eta beretaz hitz egiten zion, baina azkeneko aldi honetan bere historiak arraro daude. Mamuak ikusitu dako. Igualari da beste eta zizketan, beste tipoaz zerbait itxusi ikusi du. Eta horregatik aurrak ezkatu da gorbean. Jeans! Bai, egia den tiranorik ez dugun. Jarraitu ikasten. Bueno, uste dena bizitatu dala. Hemen etxitxo bat zegoen. Tollgate, hemendik ez diat utziko pasatzen. Ba, permisori gabe ezin da pasa. Eta nork ematen du erregeak, ez? Hemendik pasatzen, aduana pasatzen baduzu, Spain izeneko herri alde batera iritsiko zera. Entzuna daukat, gaztelua, bertako gaztelua. Txerren beldurgarri ez beteta dagoela. Spain izaten. Gazteluko lehenengo solairua. A ver. Vale, hau. Handia diren gaztelu txarra hauek. Estocolmo. Noski. Ai, printzesak. Hombre, a ber hemen dagoen. Hau izango alda gure lagun. White Wind. Hemen egongo alda.
Ah, bai. Hiru hartzen ipuina zen logela hori? Zer logela? Ezin dut ireki. Hau. Ez dut uste. Ez dut uste. Zer nahu gazteluan da, bai ikusi dut. Ez dut uste. Besterik gabe, soldaduen logelak dira. Hau izango da, ze jeisteko edo igotzeko. Jeisteko baita ere. Igotzen naiz toki berera, eta hemen, zer dago? Ja, sukaldea. Agian trampa dela. Espadena jan. Noski. Zuzen estilo. Orfanat. Orfan bat da. Oize, hona hau. Nola esaten da orfan? Euskaraz. Guraso gabekoa. Umezurt. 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 Uste dut bigarren solairuan saiatuko naizela. Bigarren solairuan zeuden hemen guardiak. Eta seguro dela printzesa den gela. Printzesa polita da. Ai, ama. Indartsuena dela dio. Bueno. A ber, gela batera sartu gera, ez aidazu zein den gela hontako anime protagonista. Jerk izena du? Ah, bale, Roy. Oso ondo. Nirekin hasten dira. Lorekin jugu naiz, ba ez da. Princess L. L-ren antza dauka.
Bere izan ere berdina da, zer gertatzen da. Printzesak ez du hitz egiten, zer? Ni ignoratzen ari da. Ez da nire ele bezala. A ber, esplikatuko ditu arauak. Is of age, zer esan nahi du? Zer adina dauka? Psychological problem. Egin du, mutua bihurtu da. Eta oso triste dago erregea. Bera sendatzen duena izango da. Oso ondo. Loretxoek ez dute egingo... Oso liburutei bolita. Ojo, Biblia hemen. Jarriko aldu zerbait. Hemen bai. Memoria galdu du eta guztiz mutua gelditu da. Denbora gehiago behar da. Non baiten aurkituko dugu zerbait. Protect Bell, buelta mantzen. Bale, Storkon guztia akatu zuten, eman zitzaiolako hori. Babes kanpaia. Eta monstruos josita dago. Eta gainera erregeak printzesa hartu zuen, baitu zuen edo euskalo. Herri bat akatzen zuenen ez dut esango salbatu zuen inor. Bueno, saiatuko naiz. Ez ba. Eta hori izango da beste aldea, etorri ez naizen aldea. Narrada batzutan traspasatu ditazket pertsona batzuen
Hemen ez dago ezer. Hemen ere ez dago ezer egongo. Beste nora baitera joan beharko dut. Eta gora, ezin dut jo, ez? Hada lehendik etorri nahi zen tokia, eta hemen ez egon ezer ez. Hemendik orduan, 0. Hemendik etorri naiz baita ere, The Balkans. Eta esan dute iparraldean zegoela... Ah, bale. Hau izango da? Edo beste hau? Eskandinavia. Moliren etxea. Dena dakit hemengo, ari izango da... esango dut. Baso beltza izango da, ez? Mush Forest, Mushroom. Abesti hau. Mush Forest. Igual hori da bilatu behar dudana. Hemen. Mushrooms in the Mush Forest. Más o menos. Uy. Hemen ez dago ezer, Eta hemen? Gure laguna, lengua. Nola zoaz? Ona ez ezta? Ez duzu entzun hemengo monstroen berri? Zure izpiritua miresten dut, baina gelditzea inteligenteagoa izango litzateke. Ez daukat. Eta zuk, bat duzu. Eske txistua, ez? Esan dute txistua da falta zaiguna. Txistua omen da falta zaiguna. Molly! Lagundu iguzu. They hide in the shades of trees. Vale, orduan egongo da atzean. Shades of trees. Egongo dira akaso atzean.
Mushroom bat dago, non. Non. Heichi. Hor, ¿qué dices? Pixel hori? ¿Qué va? Ez da. Da, hemengo hau bezala. Ulertzen dut hor, baina ezin dut ikutu. Jaizten naiz pixka gehiago ateratzen naiz. Ezin dut ikutu hori ez da. Hau da, ez? Horrelako zerbait. A ber, behar dut mas... Ai, bala, ostra! Arrazoi duzu. Hemen... Eskerrik asko, ate. Pista... bikaina. Mila esker. Hau nahikoa izango da? Eso es una seta de toda la vida. El hacedor de setas, el setador de haces. Bai. Roba setas eta oraindik galduta. Ni naiz roba setas. Eskerrak Nafarroko bat txatean zegoela, bai, behintzat. Horrek lagundu du. Gordeko dut berriro, bazpa. Doble guardado. A ver, amaitu duen. Ba, ez dakit, igual janarian jartzen baldin badut. Egiten baituzte 7.000 txirula falta, bai, bino... Nik ulertzen dut, orain eman digula hau lokartzeko mundu guztia. Orduan, juten bagara janaria egiten duten tokira mundu guztia lokartzeko, posibleko dut salbatu Robin Hood, bueno, ez zen Robin Hood, zen... White
no seke. Haize txuria. Haize txuria salbatzen baldin badut, igual horrek ematen dit flauta, eta flautarekin, txirularekin jun naiteke esploratzera toki hura. A ber, egia den. In this spot. Pues this spot. Triki, triki, triki. Eta orain mundu guztia lo. Orduan jeitsi naiteke beste pagoa salbatzera. Zer mundu guztia lo dago. Honi gintzak endu, segurazki. Claro. Trikiti, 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 trikiti. Bera, non ditun... edo igual Whistle beharrean, txirula beharrean igual babeseko... Nola esaten da? Babesaren kanpaia. Vale, orduan jungo gara. Erregearen gelara. Erregearen gela segon behan. Uste detula jola ezkerreskubi. Eta erregeak izango du bere kanpaia. Princesa. Ez duzu jan. Agur. Haha, ark. Dirudinez printzesa korroto zaitu. Ele bezalakoa da, baina bere pertsonalia bere izara kontrakoa da. Dena den, ni lapurtzera etorren. Mugitu. Mugitu. Hei. A robar. Mira. Ondagon. Magirrock, oso ondo. Eta hemen, oh yes, Protect Bell. Zer egiten du berez? Beira. Printzesaren gela ere sartu baitezke. A robar. Hotzak
botatzera. Dirudi gauzan diri dagonik. Bira tokazo hau, Berez, egin beharrean ate bikoitz bat, egin dute ate alboan eta ez da gelditu simetrikoa, en fin. Dena gaizki. Printzesak ere alde egin du, todo mal. Goian egongo da printzesa. Mira mundu guztielo. Ez dago inor. Lutxatu da ez, nintaz paso egin du. Ez dakit noruntza junden, ez dakit irten den kalera. Baina ez du ez zertxo ere esan. Nitutik. Hau ere... Bueno, neri bost. Tipo askatu dugu. Horrek esan nahi du hemen. Hemendik ez da pasa behintzat. Bueno, ez du ojora. Urrengo tokira pasa. Eta gorde egingo dut, baita ere, bazpa. Bai, lasai. Lasai, motel, lasai. Nola ez. Murciélago. Mailazko... Zera. Zazpi, 10 bera, 7 gora. Defentsa askoz gehiago. Zaren, 18an... Ez diatea gauza hondirik entzen. Igual bai, 18 asko da. Hemendik ez da irterarik egongo. Hemendik ez naiz aterako, ez da irterarik egongo. Ez du jotzen.
Toki berean nago? Baina zigo naiz. Ramaika, bizitza. Itzultzen ari zinen. Segundo handik ateratzen nahi zen. Bale, itzultzen naiz aurrekora. Ez badut asmatzen, aurrekora itzultzen naiz. Bridge. Starview Bridge. Estocolmo is right across the bridge. Beste toki bat bilatu beharko dugu. Baina animalien bidea erabili beharko dugu. Zaila. Bueno, lortu dut pasatzea. Basoa, iritsi naiz gudagatik suntsitutako zerara. Zubira. Abira hundia. Eta orain buelta ematen saiatzera zer dago bitxok. Dirua ez dut behar. Norbait jarraika atzetik. Printzesa igual. Zaten non bat askatu zaiz berriz. Muilezkorrak azkara paso egin dugu, bere edaz. Zerbait gaizki dabil norbait ni jarraikari da izela uste dut. Amu horietakoren bat, animaliren bat. Ni izututa nago edo ez. Edo zein datorrela. Nien ez kikiltzen.
Dira hiltzen, mamuak hemen. Kentzen du pilo bat kritiko batek hemen. Hortik etorri nahi. Zen. Ia! Atzetik garrasia. Zer izan da hori. Taran! Meilin gure atzetik. Zer izera hemen. Aspertuan egon. Oso indartxo zera. Ez dokornera zoaz. Eta gainera zurekin nijoa. Eta ez naiz zera izango. Meilin, bai. Ez un Meilin, espero. Honek 70 eta honek 150. Bridge, baina beste aldetik izango da, ez? Bai. Berriro gaua. Sí, hombre. Inmobilizatua. Dena kontrolpean. Eta politatxuko hau. Hemen? Oso, no? No sé, ahora me vengo diogu vuelta. Vuelta denari. Ez dakit sekulako boterea gomen ditu, baina nik uste itzultzen ari naizela toki berera, Ontara etorri naiz. Hau zen hemen zegoen ez dago gehiago. Bueno, behintzat hori aurkitu dut. Zen magia gehiago edukitzeko aukera ematen dit.
Ja... Erdiak... Ertainak ari ere txikiak gelditzen, Ondalero gehiko bizitzarekin. Ba, ez nego nahi nurrutik. Ez dut horrela segitu. Nondik da? Meilin nondik da? Igual bai dela mendik. A ber, hemendik etorri naiz den hori irekita dago. Tokia segon betik eta ezkerretik. Igual beti jun naiz. Eta aurkitut magi rock hori. Eta goitik ez naiz jun. Eta, jesuz. Hau zen tokia. Vale. Estorkon, zer da, Honek dirudi herriaren berdina. Etorri nintzen herriaren berdina. Zer da? Korrik hasi zera? Nire herriaren berdina da. Ez dakit ezer zure zutaz. Bueno, saiatu zera nik akatzen orduan normala da. Zer txapa? Bat osotxoak. Mugimendu bat. Eta gure ezarriak aterako dituzte. Ez dituzten magia erabiltzen.
Bizitza gutxio. Hemen txistua igual erabili beharko litzateke. Baina ez dut txisturik. Baina ez daukat. Ez da itzule behar dut. Atzeraino? Atzeraino itzuli behar dut? Hau zer da? Teleport? Edo ez... Ez daukat. Itzuli naiz atzera. Ez dut ezer egin. Sí, hombre. Ez dut ez da kontatuko, ze sartu naiz nahi gabe hemen.
Sartu naiz nahi gabe. Masik ez dut kontatzen gida begiratu dugunik. He dicho. Kasu honetan ez mesede. Ez du kontatzen. Nola gustatzen zaizkigun joko kriptikoak. Bueno. Tira, Elleren etxea. Irudi bat aurkitu dugu. Kuadroa. Princess Elleren familia. Agian. Nik ez dut maitasuna erosi nahi. Hau utzi dezakegu. Ezin da utzi. Nahi duena da, printzesak bere hizketako gaitasuna errekuperatzea. Ez dago inor, suposatzen da mundu guztia akatu zutela. Hau da nere gela. Nere gelan ez da mailin sartzen. Ni kasita o ni kasita? Bere kasito, osito. Algo que sin direjan ya. No quiero. Dut erlaxatu nahi. Storkolm. Bai. Mira otxoak. Uy, se majo. Ai. Bai. Mailin gustatzen da arketaz. Berriz, ez ditutziko sartzen. Gulako txapa. Sartuko.
Txos beteta. Hemen ere bai. Suposatzen da mundu guztiak atu dutela. Igual momentua da, ez? Itzultzeko hemen ez dago ezer gehiago egiteko. Bai, let's go back. Eskerrak usten didan hemen, ze bestela. Hori bai, non gordetzen zen? Non posible nun gorde? Partida? Hemen. Hemen. Bai, eskerrik asko. Lehenengo... Eskertzen da dena den. Eta txakur hori txistua joko diogu baita ere, a ber zer gertatzen den. Ze txakurrak ez dit kaso zipitzik ere egin. Aixo politia txili ditua jotzea nahi. Ez. Ezin dut jo. Dituzten. Toki hortan bakarrik. Ui. Jaiz. Goian zen, ez da? Hasi gera. Ah, bale, Maylin. Oso ondo. Goazen ba, de interview. Goazen ba. Zer gertatzen da. Ginen tokian Eleren gurasoak, bueno, beraien espejismoa. Ezin du gertatzen ari. Mundu guztia hiltzen hemen. Ele bakarrik izan zen bizirantzuena badakit. Nik akatu nitulako denak. Metxoa ez da eraik ez gara, ez da mundu honetan.
Eleren arima ireki besterik ez dugu nahi. Arauz. Con las tripas del último rey ahorcaremos al último cura, bai mesedez. Aita. Ama. Ni. Ez. Ondo zaude. Printzesa ez dago oso ondo gaur. Interview guztia kanzelatua. Eta zu itxoin. Eta pailazo hau bota edo nora. Benetan zer? Bai ba. Bai norbain ezke. Entzun nazakezu? Ark. Izakien mundua bere haurtzaroan dago. Aurra ibili eta azteko genioak behar ditugu. Haiek entzuten dituzu itzaletatik hartetzeko eskean. Crystal Mountains eta joan hegoalderuntz. Beating a babe. Babe zer da? Una tía buena? Hola! Errege hilda. Baina diotenez eraile egin dute. Kontuz ze desiratzen duzun ate. Ze pentsatzen ari da hau. Gauza zerriak nerekin. Txiruliruli. Bueno, loiretik kanpo. Hei! Errega ez dagonez. Azke gara. Eta... mira, presidenta izan nahi du. Oso ondo. Honek ere bai. Eskerrik asko. Republika itzuli da. Etorri da, bengoz.
Egia den. Eta hemen esango du ekonomistak hobetuko dela asko konservatibe Luis irabazten badu. Ez da ez zer aldatuko. Eta progresiboa, progrea. Bietako zein akatu behar dugu. Hau. Nahiko luke taxes, hau da erregeak gordeta dituen zergak erabili hobetzeko herria. Economic freedom, jendeak bizitza beagoa eduki lezake. Hori. Libre mercado da guzti hau, nahi du. Bueno, pues gu Espainiara goaz. Spain. Mira. Ojo. Gutxi gora bera Tollgate. Ba, hau izango da Euskal Herria? Edo hau. Hau. Hau, igual. Menos ogoian gaude, holako zerbait. Hau izango da. Hemen goian. Holako zerbait ez, hemen txik. Non dago hiriburua, hemen. Ja, Portugal. Portugal. Eta Andorra. Lit. Mítico Espainiako lit. The castle in Spain is called Sylvain. Erregina darama, baina erotu da. Mítico lit. Berrio Keynes. Berriro, 1,0. Gatza erabili motel. Fernando Akatu, Juana Gaixoa gaizki pastuzun bai. Juana la Loca y Fernando el Hermoso. El Hermoso. Cuatros. Nómadak bizi zirena kanpotan. Kanpoan? Cuatros ez dire izango hijitoak. Ba, hijitoak izango dira igual. Hemen Eliza. Felipe Zen, el Hermoso. Ni nahi zoroitzen ezertaz. Ostra, Jesucristo hemen,
Bai, jarraitu. Eskerrik asko tokatzen zedan, agatik. Have you heard about the Spain? Ideiarik ez. Puntu batean igoko dugu. Igual aurkituko dugu gure laguna. Hau zer da, erosteko. Bueno, hola, bai. No, full ekipaturik. Hau badaukat, Silver Pike. Silver Vest. Ez ditut behar. Eta bizango da, gorde eta eskani. Gure laguna. Ez, eskerrik asko. Oraindik ez. Printzesa eskapu gintzuen. Espainiatik irten naiz. Gelditu dira underground. Columbus kontinente berri baten bila. Espainiara junda esatera eta ez da itzule. Hemen sartu naiz. Hospitalean. Dr. Emilio. Saiatuko da alduen egiten. Bisajoa. Zer beharko du Emiliok. Emilio laguna, Columbus. Columbus Cristobal Colón izango da. Eta Dr. Emilio izango da Robot Emilio. Zure lankidea. Emilio! Espainiera jumarko dugu, ja, ez besterik gelditzen bilatzeko. Lit, eko portua, Portu Lit.
Segurazki hemendik aterako da, ez? Osa, izango da... izango dire, la Pinta, la Niña y la Santa María. ¿Ves? Bueno. Litz. Grazia egiten dit, Litz. Eta hau, Melitzia. Cuatros. Osa, hijituak. I am 4. Inoiz Kristoban abizena nola esango dute. Columbus da. Cristobal Columbus. Guapo. Masaje bat. Bueno. Zertara jolasten diren. Kolombotxean ikusten zuten. Ba hori da, Colombo. Columbus. Desagertzen badira itzultzen dira. Aha. Bueno, ba, to Spain. Gaztelua. Ez da nik oroitzen nuen bezala, baina tira. Hau da Spain. Zer da hori. Likido hau, azidoa da. Zopa izango zera. Ojo, ez diete zerkentzen, Ez da hiltzen, Ez da hiltzen. Hala. Erakartzen du horrek. Ez dirudi herri berri honek,
Gainera hau Zaragoza aldean zegoen, ez? Entzi duen pixka Zaragozan zegoela. Silvanus edo nola ditzen zen. Tordesillan zegoen. Bai? Ez dago berago Tordesillas. Zer gertatzen da pintura honekin. Ostra, tu, Chiquito de la Calzada eta zeintzu dire hauek. Begiak kenduta daude, zeintzu dire hauek. Zaragozako Isabela Katolika Forrina Aragon. Bai, ze beldurra. Ja ze beldurra kandela hauek. Isabel Fernando Aragoikoarekin ezkondu zen. Real Fernando. Real, bai dena beia real. Hori da. Horre, eroriko naiz? Ez, oza, da... Indit pixka trampantojo, Pentsatzen erori bar nuela. Ez daki, jungora, bera, eskubi ezkerrora hartu zuen, Aragoita Espainia osoa eskontza daten bidez. Que listos. Gaztelako erregina zen. Hori kontatu zenidan beste batean. Hogeigarren maila. Nahiko interesgarria, baina luzea.
Kolombosen 1806 Silvain Kolombos itzuli zen. Baina hiru printzeak ez. Hiru printzeak eraman ditut. Eskandian Ruins of a Village eta 00 ezkutatu genuen hor. Aurkituko zen. Armadurak iritsi dira. Angelo will appear to restore it. Eta heroiak borroka egingo du, kementxu... Orduan, Columbus amaiduzun kartelan. Clear Blue Eyes. Igual lau pertsona aurkitu baditu, igual ari da kuadroetaz. Urdina. Oriental. Beltza. Urdina, beltza, gorria eta marroia. Numeric panel. Vale. Behar dugun esan digu, agian. Hauetako bat faltsu izango da. Edo mugitzeko modukoa. Ui, zer da hau. Itzuli nire aurrak. Nire hau. Arimak zer dioen. Bale, ze urtetan itzuli ziren, esan dute. Itzuli ziren bi zortzi sei.
Bi zortzi sei. Jarri txatean ba ez ba mese. Bi zortzi sei. Eskerrik asko. Arima batek esan dit, bere aurrak hil ziren urtea, zerbait garrantzitsua gordetzeko erabili zuela. Eta hori da Columbus itzuli zen urtea, daukagun urte bakarra, 1806. Eta Txandelierrean zerbait dago. Eskerrik asko. Beste ez nien ezer kentzen, Beste ez zer? The Chapel. The Last Chapel. Ez nien bizitza kentzen. Zurekin jo naizeke bai. Eskerrik asko. Claro. De repente, perspectiva zenitala.
A ver, hau interesgarria den. Oh, best arm. Is this the best? Izazpi. Bai, defentsa handiagoa, baina... Nothing more. Baina ez dakit zergatik entzun didan gehiago, Maia zigo naizelako. Naiz iristen ara ez. Ui, bada, ostra. Ba, bai, da pixa pixel perfect, baina hirukoak saltatu daitezke. Baina hori ez dakit nola lortu. Flipante. Pues... Bala, hostia. Es imposible ese ni siquiera. Kontatu dute zerbait, Chandelier no sé qué. Baina nahiz oroitzen.
Numeric panel, wind system, jasu, zenba gauza apuntatu behar ditudan. Osa, lehenengoarenak ziren blue, black, red, brown, eta hau Stone Serpent with a switch. Eta non dago hori? Gero ate... Bazegon monstro bat hortena mugitzen. Eta honi bizi ematen dion, bai, nire gorputza. Doakoa, eraso, hori. Ez da bizitza gutxiagoa. Oh, Ice Peak. Tower K. Pasa naiz tower batetik. Hontan esango nuke eset. Ice Peak. Horreko duda ez bada. Ataskatzen baldin mazait.
Jesús. Eskerrak. Hau izango da dorrea. Listo, listo. Bitoketan agatze ditut horiek, Ez dira besteak gaina boteretsuak izango. Eta gero, segetxi behar dut beraino. Serpiente, no sé qué. Zer. Topacio.
Ai. Gainek stick salto egin dut eta. Defentsa. Honek esan nahi du, ura normala dela orain. Ezin dut dago, orain ja itzuli besterik. A ver. Bai, uste dut ura normal duela. Eta bi zera dauzkat. Zer da trampak. Berreunda laro gaita biama. Ez. Berreunda laro gaita sei. Bueno, ondoan dago. Oso zenbaki gutxi daude. Berreunda laro gaita sei. Black Opal. Lehenengo ezin esan du dela. Ez ezin dut jarri. Hemen
Chandelierak etxi dira, ezta? Bai, ama. Hola, bai, Jesusto bat kosta zait. Biak hemen egongo dira? Ez. Orain asmatu. Dauzkat zenbat? Dauzkat bat, bi, hiru. Falta zait bat. Igual kanpoan, ez? Ura kendu baldin badut. Hori da. Hori izango da. Shafire. Eta denak dauzkat. Eta horren bakoitzan bat jarri beharko dut. Bai. The first man. Bigarrena beltza. Hirugarrena gorriak, ez? Eta azkena marroiak.
Terminator. Azken txandelier, erori da. Utsi da. Lurra zulatzen du. A ver. A ver. Jakin behar da. Ze beldurra. Eta nola jakin dezaket izin den zein den benetako eta zein gezurretazko.
Ez dut ulertzen. Nola dakit hori benetazkoa zela. Osea, atzekoari joaz zitzaion. Ez? Ema. Edo zein mugimendu. Maldito Simón. Arkismin. Ostra, tú. Horre beldurra ematen du. Hola, chaval, agatu nau. Bitoñakan. Tomar porrea. Erostera. Erostera. Asko daukat erosteko. Hemen ez dago ondirik. Hemen un tokitan dago, baina... Baina benetan... Ez da inbesterako. A ver... Ba... Zebez izan behar du, horrek izan behar du, baina albo saia. Ez dakiana da, errepikatu beharko dudan guztia. Upa.
Edo zuzenean bosera noan. Oh my godness. Round, round and round we go. Pazientzia izan behar da. Venga. Berriz itxoitera. Ze turbio dena hau. Animo. Top. Arkizmin. Oso guapo dago, Isabel Princesa. Vamos. No zailagoa. Hola, baina nola kendu dit hainbeste. Nola katzen dut zerri hori.
Zer esatean honek. Your lucky item, it's a flower. Hemen bat zegoen. Hori pista bat izango da. Hene bada berriro ere, panpinak. Iritsiko algera. Guztia bitxin behar dut, beldurra.
Jesus. Zari zer egin behar duan. Dakit zer egin behar dudan honen arerio honen aurrean. Gelditzen direan jo daiteke eskerrak ez dudan hainbeste itxoin behar. Venga, gelditu txotxolak. Bueno. Vale. Eta orain zer? Eskakatu nahu, ia. Wow. Ba, hemen utziko dut oraingoz, nik uste. Deskantxo bat hartuko dut, ze ez dut asmatzen, zer egin behar dudan.
Pues... Bai. Deskantxo bat. Eta bihar saiatuko naiz berriro. Ale, eskerrik asko, pasa zareten guztioi. Aio!